Franco garaian, badakizuenez, ezin zen euskaraz hitz egin, eta Martin izeneko mutil batek ikastolan euskaraz hitz egiten zuen beti. Ez zion axola zer esaten zioten horreri buruz, oso burugogorra zen, eta berea defendatzen zuen beti. Baina hori, arazoak ekartzen zion. Izan ere, ez zituen lagun asko, guztiak berataz barre egiten ziotelako ez zuelako euskaraz hitz egiten. Mutila, argi zuen euskara hizkuntza berezia zela. Egun batean, txango batera joan behar ziren Pirinioetara klase osoa. Han, taldetan banatu behar ziren, eta froga batzuk egin behar zituzten, edo behintzat saiatu. Martinen taldea asko urrundu zen, eta konturatu ziren galduta zeudela Pirinio erdian. Martin, bat-batean paper txiki bat aurkitu zuen, eta arineketan konkuratu zen euskaraz zegoela. Bertan pasabide bat zegoela jartzen zuen, beste guztiak harrituta gelditu ziren. Mezua jarraitzen irakurri zuten, eta bueltatzeko bidea aurkitu zuten pasabide horretatik. Heldu zirenean, ikaslei kontatu zioten Martineri esker bidea aurkitu zutela. Beste hitz batzuekin. Euskara zekienez bidea aurkitu zuen. Momentu horretatik, euskara jakitea botere bat zela esan zuten. Beraz, zuek botere bat duzue.